Gaurkoan lehen aipatu den bezala, Fermin Irigoyen dugu hemen Berriozarreko kultur teknikaria. Kaixo, Fermin, zer moduz? Ongi, oso ongi. Beno, aurten ez, hilabetero agenda berri bat daukazu, ez da? Eta orain urriak 9 dela, baina dagoeneko gauza asko egin dituzue. Bai, esan behar da, lehenbailen gure agendan ez direla soilik udalak antolatzen dituen jarduerak sartzen, baizik eta baita herriko kultur eragileek ere egiten dituztenak. Beti ere, garaiz bidali ezkero. Eta hortan, badira gauza batzuk jada izan direnak. Asteburu honetan, oso atzera joan gabe, izan dugu hemen Askapena Elkarte Internazionalistaren 30. urte hurrenaren ospakizuna, ezta? Hemen egon ziren, bai. Hori da, Berriozarren egon ziren, eta oso egun, batez ere jai giroko eguna gauzatu zen, eta oso polita egia esan. Ekitaldi zentrala ere burutu zuten entzunaretoan, baina hori baino lehenago porrotxen emanaldia, musika izan zen, implikazioa ere izan zuten Berriozarko talde batzuk, herri kirolaren aldetik, musika aldetik, eta gero oso bazkari eder bat, musikaz lagundurik, izan zen baita ere kale jira bat herrian zehar, kontzertuak gauean, oso giro polita utzi zuten herrian, eta hori joan den larun batean izan zen. Bai, eta oso egitarau anitza. Bai, horiek, batez ere mezu aldetik nolabait internazionalismoa dute ardatz, aukeratu zuten gure herria bere 30. urte hurrenerako, eta udalak gustu handiz onartu ditu, batez ere herrian, suposatzen duelakotz, jarduera berezi bat, eta halako jardunaldi polita hemen ospatzea. Orduan balorazio ona. Bai, oro har bai. Gelditzen dena, oraindik ekitaldi asko daude egiteko hemen, ez? Bai, denetariko gauzak, alde batetik, baitugu aurrei begira pare bat ipuin kontalarien saioak, bata erderaz eta beste euskaraz, hori izango da aurrengo 2 asteazkenetan, 18 eta 25ean. Hori liburutegian egiten dugu, arratsaldean zehar, eta aurrendako kultur ekitaldi hurbila, hor kopurua ere txikia izaten delakotz, ipuin kontalaria aurrekin. Oso kontu txukuna izaten da eta polita oro har. Antzerki emanaldi bat ere izango dugu Iluna taldearen eskutik, hori igande 22an izango da. Aurrentzako ere? Aurrentzako, familiarendako oro har, baina baita ere aurrei begira. Eta interesgarria da zen batez ere jorratzen duten gaia bada gaixotasun arraroak. Hor egin dute, horren aldetik badago elkarte bat halako gaixotasunak edo gaixotasun horiek jota dauden pertsonak biltzen dituena eta bere familiarrak, eta horiekin erdibana egin dute programazio hau. Orduan bada antzerkia aurrendako, baina gaia ere baduena eta mamitsua. Helburua gizarteari jakinaraztea gaixotasun arraroei buruz. Interesgarria. Hori bai, esan bezala, 22an entzunaretoan izango dugu. Polita gainera, interesgarriaz aparte. Bai, eta gero, beti ere izaten ditugu bestelako jarduerak, berez erakusketak ditugu kulturgunean, 15ean behin aldatzen direnak, oain badugu jarria Berriozarko jaiei buruzko argazki lehiaketa egiten dugula, eta lehiaketa horretan aurkeztutako argazki guztiak erakusketa batean badaude bilduta. Aste honetan erakusketa horrek segitzen du, eta hurrengo 15aldian izango dira grabatuak. Bada, forma artistiko berezi bat, eta nolabaiteko erakusketa kolektiboa dugu. Badago Berriozarren bizi den artista bat, Griselda Ortiz izenekoa, mexikarra sortzez, baina bertan badago inplikatua talde bat gehienak Hego Amerikarrak bere lanak ere bidaltzen dituena. Orduan, teknika bere kuriosoa da, grabatuena, orduan, hori ere erakusgai izango dugu urriaren 2. 15aldian. Oso herri kulturala da Berriozar, ez? Kolektibo asko. Bai, izan badira, eta agendan beti ere izaten dute ez soilik abida, baizik eta parte nagusia. Udalak antolatzen dituen jardueraz gain, horiek bere ekarpena eta horiek antolatutako gauzak sartzen direla.
Eta bai, bakotzak berea eta propioa zaion jarduera eskaintzen duela, baina benetan norbaitek aukerak nahi baldin baditu, badu non aukeratu. Bai, adibidez, oraindik gauza gehiago daude egiteko urrian, ez? Bai, badira kontu asko, ez ditut guztiak aipatuko. Alde batetik, bai, natur eskolan ere, badira zenbat jarduera, hitzaldi, ikastaroak, beti ere, nolabait, nekazaritza ekologikoari buruz, kontsumo iraunkorrai buruz, eta propio zaizkion jarduerak. Eta badago kontu bat, nahiko berezia dela baita ere herri honetan, udalaren lekua da, baina kudeaketa egiten du elkarte bat, Suma Konkausa izenekoa. Orduan, agendan ere, hilabetero jasotzen dugu horiek egiten duten proposamenen berri, eta kontu kuriosoa eta interesatzen zaiguna jakinaraztea, bai herrian, bai herritik kanpo. Bada kontu berezi bat, herri guztietan ez dagoena. Eta horrekin segituz, urrian ere badugu jarduera bat, nahiko berezia, urtean behin egiten dena, eta bada gai sozialei buruzko film laburren jaialdia. Nazioarteko jaialdia. Interesatzen zein nazioarteko esateaz, azken finean bada lehiaketa bat, non eta labur metraiak aurkezten diren. Gai sozialak jorratzen ditugu, nahiko kontu zabala, baina mundu osotik ailegatzen zaizkigu lanak. Azpimarratu nahi dut, baita ere, badagoela, kasu honetan, kolektibo batez, bi elkarte horren antolatzaileak direna. Berriozar Films alde batetik eta Kotolengo Kultural. Bi talde horiek antolatzen dute, daki zehaz mehaz 9. edo 10. Edizioa den. Daramazue urteak, bai. Baina zabaltzen da, badira plataforma batzuk, non eta jendeak jakin dezake aurkeztu ditzakela bere lanak, eta kuriosoena edo importanteena ere esango nuke, bada mundu osotik ailegatzen direla lanak. Europako leku guztietatik, Ipar eta Hego Ameriketatik, baina lanak etorri izan dira Australiatik, Indiatik, Afrikako leku ezberdinetatik, eta horrek ematen dio bestelako dimensio bat ekitaldi honi. Batez ere, herrian ikus ditzakegula beste leku askotan egindako lanak. Orduan, perspektiba zabaldu egiten zaigu, herritik askoz ere aruntzago joaten delakotz. Eta beste aldetik ere, Berriozarko herria ezagutzera ematen dugulakotz, aurkezle horiek edo egile horiek diren lekuetan, nolabait. Orduan, dimensio hori azpimagarria da. Lanak bildu izan dira, beti ere azken urte hauetan 150 bat aurkeztu egiten direla, eta hautaketa prozesu bat egiten da, hori udan zehar jasotzen dira lanak, eta epaimahai batek nolabait hor zinegileak eta konposatzen osatzen dutena, egiten dute aldez aurreko hautaketa bat. Zeren gero praktikan urriaren 26, 27 eta 28an izango dira ikusgai lan horiek Berriozarko entzunaretoan. Zer ikusiko da bertan? 20 bat lan, horiek lehiaketa moduan aukeratu direnak, eta horiek publikora jakinaraziko dira. Horiek ostegun eta ostiralean. Larunbat 28an, jada, zango da, sari ematea. Orduan, hori da, nolabait, publikoari begira egiten dena. Baina barrukaldekoa ere azpimarratu nahiko nuke zeren lan handia baitago. Bai, urrian orain izango da proiekzioa, baina ere aurretik izan da, lehiaketa epea edo launak aurkezteko eta antolaketa osoa. Horixe da, bai. Eta ze nolako antolaketa prozesua da, nolakoa da prozesua? Lehen bailen, elkarte hauetako kideek jartzen dituzte urrengo urteko arauak esandako plataforma digital horietan, non eta kesto guztiak ikus ditzaken eta baita parte hartu. Irekitzen dute gero, epe luze bat, 2 hilabetetakoa edo, lanak aurkeztu ahal izateko. Bidaltzeko modua ere aldatuz joan da, lehen modu fisikoan bidali behar ziren lanak, orain plataforma digitalak ere badira horretarako.
Orduan, baita ere, beste herrialde batzuetatik lanak bidaltzen dituztenendako erreztasunak ere ematen dira. Eta gero badator, hori, guziak ikusi behar direla eta baita ere aukeraketa prozesu hori. Hortan, aste batzuk ere ematen dute eta baita ere aukeratzen dute epaimahai bat. Epaimahai hori izango da, gero sariak eta aukeratuko dituenak. Sari bat izan ezik, publikoak ere sari bat ematen baitu. Orduan, proiekzioak izaten diren egunean, publikoak badu bozkatzeko aukera, eta horiek bere saria ere emango dute, eta larun batean banatu. Eta azken lana izaten da, guzi horrekin aurkezpen publikoa, orain egingo dena, eta zabaltzea, eta txukun egitea, eta baita ere bitartekari teknikoak, proiekzio aldetik eta hori lotzea. Orduan, lana ez da makala. Mundu mailan izateko, gainera, bai, ez? Zabaltzeko eta... Bai, badugu ikuspegi hori baita ere nolabait udaletik. Udal batek, uste dugu, kultur mailan eskaini behar duena, bada, bere auzolagunei begira diren jarduerak. Baina, nolabait beti ere behar da erreferentea izan daiteken beste gai bat, ezta? Kasu honetan, guretzat, uste dugu, beste herri batzuekiko diferente edo ezberdin edo berezi egiten gaituena kultura arloan, hauxe dela. FICBE izeneko jaialdi hau. Orduan, urte batzuk badaramatzagu, baina uste dugu honek jartzen gaituela nolabait mundu mailan, plano kulturalean, eta garrantzia handia ematen diogu. Eta Berriozaretik jende asko hartzen du parte? Gutxi egia esan, hemen esan behar da ez dela orain arte zinemagilerik izan, ez da laburmetraiak egiteko, baina jaialdi honek badu beste parte bat, eta bada barne mailako nolabait jendea, hortan trebatu eta formatu nahi duena. Eta jarduera ezberdin batzuk egin izan dira. Formakuntza tailerrak, kanpotik ekarritako zuzendari batzuekin, eta ekimen batzuk baita ere lanak sortzeko, adibidez, institutoan, lantxotegi elkartean, eta hortik urte batzuetan bakoitzak bere lana egin izan du eta baita aurkeztu ere. Orduan, asmoa ere bada nolabait hemen zinemaren mundua mugitzea eta sormena ere lantzea. Ze polita. Bai, ditu helburu asko eta sakonak, orduan, hortan. Alde batetik bada kanpora begira proiekzioa eta gero barne mailako lana. Eta epaimahaia adibidez nork osatzen du, edo nork erabakitzen du nor izango den? Normalean 5 pertsona izaten dira, garrantzia handia ematen zaio alde teknikoari, azken finean hemen bada laburmetroi jaialdia eta epaitu behar da, lanak onak diren, kalitatea duten, nolako ekoizpena den, baita ere alde artistikoaren aldetik parte hartzen duten pertsonak, alde guzti hori begiratu behar da, eta horretarako zineman aditua den jendea, bai zinemagileak, bai beste jaialdi batzuk antolatzen dituztenak, Iruñan edo Nafarroa mailan, Euskal Herri mailan ere, eta gutxienez alde tekniko horretatik 2 pertsona izaten dira. Udalaren aldetik, udalak ez du zuzen antolatzen, baina aurrekontu aldetik gehiena udalak jartzen du, eta beti ere izaten da zinegotzi bat. Normalean, kultura zinegotzia, alkatea bera, edo baita ere gai sozialen aldetik jorratzen diren gaiak direlakoz, ongizate zinegotzia, beti izaten da udalaren parte bat. Eta beste 2 lagunek ere antolatzaileek jartzen dute, antolatzen duten elkarte horiek. Eta 5 pertsona horiek izaten dira, gero lan horiek aukeratzen dituztenak eta baita ere sariak proposatzen dituztenak. Ze generoen aldetik, bete behar bakarra edo exigitzen dena da gai sozial bat izatea, ez? Hori da. Eta gero ja aurkeztu nahi duzun moduan. Hori da. Laburmetraia da, beti ere ezin da hori luzaeraz, gutxi gora bera, 20-25 minutu baino gehiago ezin du iraun. Eta gero, ikusten dira oso gai ezberdinak direla, gai soziala oso kontu zabala da, baina bai beti ere halako mamia bilatzen zaiola lanei, bilatzen zaiela. Eta gero,
bai, ez dakit zer esan behar nuen, bai, eta. Gero joateko eta proiekzioak ikusteko sarrera dago, ez? Bai, nola baiteko sarrera, euro batekoa, eta beti ere donatibo moduan, esan dut, ez da derrigorrezkoa. Hau bada, simbolikoa, inplikatu nahi da bertara joaten den jendea, eta gero finantziazio iturri txikia ere bada, nola baite, biderkatu behar dira horiek. Eta bai, esan nahi nuena bazen, gero oso garrantzitsua dela jendeak parte hartzea, zuzenean joatea, eta azken finean ezin dugu ahaztu badela publikoari begirako jarduera bat. Orduan, eta normalean horren aldetik ere arrakastatsua sortatzen dela. Berrezarren jendeak badaki urria izaki tokatzen dela fikbe izatea eta erantzuna nahiko ona izaten da. Lehendabiziko bi egunetan, ostegun eta ostirala direla, astean zehar, eta erantzuna nahiko polita izaten da. Ba, ze ondo, ze horregatik egiten da azkenean. Bai, jendeari begira egiten ditugu gauzak. Eta, bueno, ja, pentsatzen dut ere ongo zaretela urrengo hilabetera begiratzen, ez? Bai, urrengo azarokoa da. Beti ere saiatzen gara urrengo hilabeteko agenda isten azarorako, urriaren 15erako gutxi gora bera. Gero, inprimatu eta banatu egin behar delakotz. Eta orduan hori da jartzen dugun baldintza, hemengo edozein elkartei bere jarduera proposatzeko. Beti ere, proposamen kulturala izan behar duela jakina. Eta, bueno, azaroan jarduera asko izango dira, hilabete hauek nahiko emankorrak izaten dira jarduen aldetik, ikastaro askoren hasiera ere bada eta horren inguruan izaten da mugimendua, baina azaroan batez ere nabarmentzeko kontua izaten da hor egiten dugun antzerki jardunaldiak. Hor helduendako antzerki saio batzuk izaten dira, gutxienez 4 igandetan egiten dugu proposamena, eta azaroan zerbait berezi edo kulturarlotik ardatz izan badaiteke, antzerkia izango genuke. Denborarik gelditzen alda, ekitaldietaz disfrutatzeko eta antolatzeko ere? Bai, batez ere beste batzuk antolatzen dutenean. Baina, bai, esan behar da eskaintza nahiko handia dela, baina eskaintza asko ez dira, ez dakit, jende asko joan ahal izateko. Orduan, hemen bakoitzak aukeratzen du zein den bere esparrua, bere gustokoa, eta nora joaten den, eta nora ez. Guk egiten duguna bada hemen eskaintzea. Bakoitzak aukeratzen du zertara nahi duen gogoa eta denbora. Eta gure aldetik baita ere berdin egiten dugu. Zinezkoa da gauza guztietara joatea, orduan bakoitza bere gogoaren arabera batzuk edo besteak aukeratzen ditu ikusle gisa. Antolatzailea zaren horietan egon beharra. Eta zerbait proposatu nahi duen norbaitek, ze egin beharko luke? Kultur zerbitzuarekin harremanetan jarri, batez ere bere proposamena eraman, posta bidez, posta elektronikoa, zuzenean, badira edozein modu. Lehendabiziko aldia baldin bada, hobe harremanetan jartzea, zeren hau nahiko kontu laburra izaten da, hemen jarduera bakoitzaren inguruan ematen dugun informazioa. Informazio zehatza gero beste euskarri batzuetan. Baina, interesgarri iruditzen zaigu, azken finean auzokide guztien buzoietara llegatzen den tresna bat da, eta gauza guztien berri ematea. Gero bakotzak interesa baldin badu beste moduak sakontzeko. Ba, oso ongi, oso urria entretenigarria ematen du. Izan daiteke, hori bakotzaren esku dago. Ba, eskerrik asko, Fermin. Zuei aukera emateagatik hona etortzeko berriro ere. Hurrengora arte. Vale, agur.